datorren ostegunean Bilboko udaletzen udalbatza izango da. Pentsatzen dugu gai nagusietako bat ostalaritzaren gaia izango dela, besteak beste azkeneko asteotan ostalaritza ordenantzarekin harremana duten hainbat gaioi buruz hitz egin izan dugulako. Alde batetik dago Deustuko makrodiskotekaren afera, guk bere momentuan esaten genuen mota hauetako lizentziak ezarri ahal izateko eraikin industrial batean beste irizpide batzuk ere ezarri behar zirela, EAJ-ak ez zuen onartu eta pentsatzen dugu orain arrazoia eman beharko digula, baina ostalaritzaren afenan ere bestelako arazo batzu daude, besteak beste eremuen saturazioarena. Gogoratu behar dugu, ostalaritza ordenantzak ez duela oraindik urte bete-bete ezta ere, eta beraz, ez daukala zentzurik mota hauetako arazoak momentu honetan berriro sortzea. Izan behar dugu, duela urte bete guk aurre ikusten genituela egon alzirela, proposamenak egin genituela saturazioaren gaiarekin bukatzeko, eta bueno, EAJ-ak ez zuela norabide horretan inulako borondaterik erakutsi. Pentsatzen dugu ez bakarrik diskoteken gaiagaitik, baizik eta baita ere saturazioaren gaiagaitik, eta baita ere after ezberdinek sortzen ari diren arazoen gatik ordenantza aldatu behar duela, udaletxe honek, eta bueno, duela urte bete onartu ez zituen proposamenak, orain onartuko dituela pentsatzen dugu.